Kerman Artzainarekin. Josu, zu zara Josu Artzaia, ezta? Ospe handia duen gazta bat egiten duena. Bueno, bai, gazta egiten nik, eta ospea du noa ez, oi, ez dakit ba. Ba, gazta bat erosi nahi dut. Bueno, edo gazta bi, ze ni naiz tripontzi handi bat. Bueno, ba, goazen, eta zu aukeratu nahi duzun gaztak. Bale, goazen, bai. Aizu, Josu, zaila da orain etxean egindako gazta bat topatzea. Gaur egun guztia da industriala. Ba, neria ikusten ez du, natural, naturala da. Bai. Sarritan euskaraz gehiegitxo erabiltzen dugu bat zenbatzailea. Zentzu generikoa duenean, bat erabili ordez, nahikoa da a mugatzailea erabiltzea. Josuk ospe handiko gazta egiten du esatea nahikoa izango da horrenbestez. Zer nahi duzu, gazta freskoa, ondua edo ketua? Nei ondua gustatzen zaizkit gehien. Ah, niri ere. Bai, ba, orduan, jarri gazta ondua, bai. Hauek dira, gazta onduak. Probatu nahi duzu? Nei denak probatzea gustatzen zait, ez da? Bai, niri ere baita. Hau dago, pixka bat fuertea. Ba, igual asko jan behar baduzu, suabexeago, gazta freskoxeago ematea hobia. Nei bokailoan da jateko ez zait gustatzen hola gazta fuertea. Bai, niri ere ez. Ba, orduan, bietatik bana, bietatik bana eramango dut. Ondua eta freskua. Aukera ona egin duzu iruditzen. Niri ere baita. Oain, gazta hazitakoan, hozkailuan gordetzen nik pixka bat mantentzeko, fresko mantentzeko eta. Nik baita, Nik beti, hozkailuan gordetzen dut. Esaldiko aditza ezkutuan dagoenean, ere partikulari bai edo ez ipiniko diogu. Adibidez, Josuri gazta gustatzen zaio esaten badugu, Kermani ere bai erantzungo dugu. Josuri gazta ez zaio gustatzen esan ezkero berriz, Kermani ere ez esango genuke. Honako forma hauek ere baliokideak dira. Baita Kermani ere, edota ez da Kermani ere. Aizu, Josu, artalde eder bat daukazu, Gustatuko litzaidake niri horrelako artaldea edukitzea. Ez zaitu, ba, nik arte lanetan ikusten, Bueno, egia esan, ez da nik ere, Ze, gainera artzaiak oso goiz esnatzen zarete, eta ni loti handi bat naiz. Baina ez pentsa alferre naizenik, Ez, baina hemen lan asko egin behar da, eta azkenean, bueno, nei zorionez asko gustatzen zait, baserriko lana. Ba, niri ere bai, baina baserriko lana beste gauza bat da, Zuk ez duzu nahi lana aldatu? Ez. Ni lehen esan dizut, ni gustua naiz baserriko artzain lanetan da, ez. Ba, ze ondo. Bueno, gainera, gaur egun oso zaila da lana topatzea, Eta hemen gainera ez daukazu nagusirik, nahi duzunean, har dezakezu jai eguna, bueno. Bai, baserriko lanetan ez dut uste jai egunik daunik, Nik ez da ere, Ni egunero eta egunero ibiltzen naiz, mingainari eman eta eman, euskara ikasteko. Bat zenbatzailea gehiegitxo erabili du gaur Kermanek. Honenbestez, Josuk gazta ona egiten du esango dugu, eta ez Josuk gazta on bat egiten du, ze ez du gazta bakarra egiten, ez da gazta asko egiten ditu, horrexegatik Josuk gazta ona egiten duela esango dugu. Bestalde, ere partikula ere agertu zaigu. Honelako kasuetan aditza ezkutatzen dugunean ere partikula horri baiezkoa edo ezezkoa gehitu behar diogu. Beraz, Josuk esaten badigu niri gazta gustatzen zait, guk erantzungo diogu guri ere bai. Edo kontrakoa, niri ez zait gazta gustatzen, ba, guri ere ez. Edo alderantziz, baita guri ere, edo ez da guri ere. Zuek oroitzen duzue Paris, Torren kantu hori? Bueno, ba, bertan zioen bezala. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Geratu zaitezte horrekin. Bueno, eta Kerman gai izan bada euskaraz hitz egiteko, zuek ere bai. Horretarako badakizue, Honekin edo harekin. Baina egin.